Amarrako eta bost gitziago izanik, azaroako kulturretzeko batzordeari hasiera emongo dutzagu. Lehenik eta behin, Idoia Honendiari ongi etorri emongurako neuskio, kide barria, EH Bildu. ¿Esan zuten? No. Ara, pues. Esaten nengoan moduan, Idoiari ondo etorri emongurako neuskio, EH Bilduko kide barriari, eta ekin gogor. Eskerrik asko. Lehenengo puntua hasiko gara, 2022ko urriaren 19 izandako batzarraren akta onesteko proposamena, ez daukagu esebez, besterik ez badago, aho batez onartutzat emongo genduke. Onartutzat. Bigarren puntua izango litzateke, udalari aurkezteko proposamena 2023 garren urteari dagokion aurrekontu proiektua honetz dezan. Deialdiagaz batera, kulturretzeko 2023rako aurrekontu proposamena jaso dozue, eta danok dakigo moduan, kulturretzeko zereginik handiena, herriko kultura sustatzea eta kulturrekimenen bidez edota liburutegien kudeak eta zabalkundearen bidez, eta bestalde herriko euskaltegi kudeatzea da herritarren euskalduntzeari laguntzeko asmotan, horrek dira kulturretzea jorratzen dozan hildo nagusiak. Lehenengo kapituluan ikusiko dozue 0,9ko igoera bat dagoela, igoera honek kontuan hartu egin beharko dau, liburutegi arloan persona bi jardunaldi erdian geunkazala kontratu errelebo bi osatzeko, eta plaza horren titularrak jubilatu egingo direnez gaur gaurkoz, errefortzu horrek ez dira behar izango, plaza bi horrek bakante geratuko litzateke zelako eta ohiko prozeduraz beteko litzateke zelako. Beraz, errelebo bien gain kostua ez genduke kalkulatu beharko. Beraz, lehenengo kapituluan, 2022an 4.013.687 euro geunkazan, 23rako 4.048.980 euro aurre ikusten dira. Bigarren kapituluan, partiden arteko ajuste txikiez aparte, batez ere egunean eguneko esperientziari lotutakoak aldaketarik nabarienak dira. Honetan, nabarina egia esan izango dela eraikinen mantenuaren inguruan. Orain arte udaletxetik kudeatzen zen, beraz egiten den gauza bakarra da, partida bat udal eraikinetatik kulturetxera mugitu, kulturetxetik kudeatzeko asmotan zuzenean. Beraz, leku batetik bestera mugitzea baino ez da. Eta laugarren kapitulan, batez be jaietan aldaketatxu bat dago, batez ere legeak eskatzen dauzan segurtasunarekiko egiaztagiri batzuek sortarazten dabezan gastuei aurre egiteko asmotan. 2023an, 23rako 754.000 euro aurre ikusten dira, eta 22an, 756.860 euro aurre ikusi ziren. Eta gero, 6. kapitulean, eguneko liburutegiko funtzeak eta egunean gure kulturra ekipamendu eta tresnetan egunean eukiteko, aurre ikusten diren inbertsioak dagoz. 18.500 euro igotzen da partida hau orotara, 2022an 81.500 euro izan ziren, eta 23rako 100.000 euro aurre ikusten dira. Beraz, labur bilduz, legealdi honetan pandemiagaz batera martxan jarretako hainbat programa deialdi barrien kontsolidazio urtea izango da, programekaz lanean jarraitu, sendotu eta etorkizunera aztertzen jarraitzeko sasoia da aurtengoa. Beraz, guztira, 9.617.905 euroko aurrekontua dakargu, eta honek suposatzen dau aurrekontu osoa kulturan 6,3% dala. Aurrekontuaren aurkezpena egin ondoren, ez dakite galderarik daukazuen, edo galderarik badaukazu esku altza eta jorratuko daguz. Alderdi Populartik Gonzalok, bai esan? Sí. Gracias por las explicaciones. Nosotros tres preguntas. Una, lo has comentado en la explicación, la partida de mantenimiento de Musikabare de Getxo Antxoki
ha pasado del partida del ayuntamiento al aula de cultura. Antes era al revés, o sea, va pasándose de una institución a otra. Entonces, ¿cuál es el motivo por el cual este año está en el aula de cultura? Y luego, dos preguntas que están las dos en la misma página, en la página 51. Hay una partida, la primera de todas, alquiler maquinaria, que hay un incremento. El incremento se debe sobre todo a una partida que es de otros alquileres, que pasa de 20.000 a 56.000 euros. Entonces, queríamos saber a qué se refieren eso de otros alquileres, por qué hay ese incremento considerable. Y luego ya la última pregunta, que es en la misma página, en comunicación, en el programa de comunicación, en estudios y trabajos técnicos, hay un incremento que es sobre todo por la página web. La página web, que lo explica en la página 30, pasa de, números redondos, voy a hablar de 72.000 del año pasado a 133.000. ¿Por qué hay ese incremento en la página web? En el diseño y desarrollo de la página web. Gracias. Ondo, bueno, mantenuaren inguruan, ulertu deutzut partida hori leku aldatzen doala eta bar. Hori da ulertu dodana. Hori holan bada, azaldu dozuna, orain arte Musikebarriko mantenua beti egonda udal eraikinetan, eta orain egiten dana da, justo ja esleitutako kontratua izanik eta maitzear dagoanean, eraikina berak erabiltzen dagoen erakundeari traspasatu, eurak gugu garalako, kulturetzea delako, egunean hor dagoana, eta enpresagaz harreman zuzena eukiteko asmotan eta ez udal eraikinen bitartez. Baina honen inguruan egiten dan lehenengo mugimendua da. Orain arte egondan bakarra. Ez dakit, ulertu dutzut hori, aldatzen doara partida hau. Gero, bestalde, esaten duzu, otros alquileres, inkremento bat dagoala, hori da esleipen barriak egin behar doguz aurten, eta iruan esleipen barriak egin beharko doguz, eta aurre ikusten diren igoerak esleipen horrei aurre egiteko. Eta gero, bestalde, hirugarrena dinozu webarena, webarena aurten aurrikusita geunkan partida bat, aurten egon gara hori esleitzen, kontratua horren dela hilabete terdi edo, uda partean sinatu zen, eta gauza da orain arte aurrikusita geunkana, adjudikazio epeak eta bar, hor aurrikusi da 2022an partida bat ejekutatzea, eta 23rako begira beste partida bat ejekutatzea aurrikusita egoan. Zer gertatzen da? Noiz esleitu da ikusita, ez dauen moten denporarik 22an aurrikusita egoan ejekutatzeko, ez da aurrikusten aurten egin ahal izango danik, beraz, datorren urterako aurrikusita egoana, gehitu egiten da 22rako egoana. Sí, no, gracias por las explicaciones. Lo único, lo de los otros alquileres, claro, es que has comentado nuevas adjudicaciones. A ver si podías poner algún ejemplo, porque en la explicación, que es en la página 28, pues eso, hay diversos alquileres, pues alquiler del concierto de Ereaga, alquiler escenario del jazz, alquileres de, pues eso, los stands del salón del cómic, claro, otros alquileres. Has dicho nuevas adjudicaciones. Si puedes poner algún ejemplo. Eszenatokiak, batez ere. Batez ere eszenatokiak. Orain arte geunkasan kontratuak amaitu egiten dira, eta eszenatokien merkatua oso kotizatuta dagoan merkatua da momentu honetan, eta hori da. Batez ere, gauza gehiago dagoz, baina batez ere gehiengoa eszenatokiak dira. Escenarios. Gracias. Besterik ez dakit dagoan. Bai, Paula? Eskerrik asko, egunon. Igual me he perdido justo al principio alguna explicación, por lo cual si repito alguna pregunta que ya se ha explicado, pido disculpas. Cuando se habla en el capítulo 2, en gasto en bienes corrientes y servicios, y vemos incrementos, sí que habíamos visto el tema de las bibliotecas, porque es verdad que está con lo de estudios y trabajos técnicos. Entiendo que ahí entra la explicación que se estaba dando de que se incrementa porque simplemente se va a hacer alguna inversión más fuerte. Digo porque como viene como gasto en bienes corrientes, se incrementa un 40%.
dentro de estudios y trabajos técnicos de bibliotecas. Estudios y trabajos técnicos, bibliotecas... 13. horrian zagoz, Paula? No lo tengo por páginas, pero... Es en el apartado de bibliotecas, estudios y trabajos técnicos. Vale, ezagoz fitxa de kapitulo 2, ezagoz, vale, beste... No. A ver, txon, eske, holan buruz ez nabil ulertzen oso ondo galdera berez. Topatu dozu? Es que sé que lo que se ha explicado era de capítulo 3, si no me equivoco, pero hemos visto en capítulo 2 que venía esos estudios y trabajos técnicos con un incremento del 40%. Pasa de 2.500 a 3.500, no es una cifra muy grande, pero bueno, pues a ver... A ver, itxeon, eh? Bai. Ba, ajustea, partiden arteko ajustea, ez? Bai, lehen beste leku baten egoan sartuta, eta orain eginda sortu bat espezifikamente. Vale. Hori da, ezta? Nik daukaten. Hau da, hau da. Hau da, askoa. Bale, hori esango deutzut, lokalizatu dugu zein da. Vale. Ez que jo zara batera eta gero gu joan gara bestera kontrastatzeko zein zehatz mehatz. A ber, hori da, jakindakizun moduan, Ramiro Pinilla sariak emoten diranean, 6.000 euroko saria moten jako saridunari. Baina, liburua publikatzea lortzen badau, beste 1.000 euro gehiago emoten jakoz sari moduan publikazio horretan laguntzeko. Eta orduan, hori beti eduki dugu, baina liburutegiko beste partida baten sartuta, eta orain egin dana aurrekontua argitze aldera, justo zehatz-mehatz jarri aurre ikusten diran 2.000 euro horrek argi eta garbi jarri dira edizion Ramiro Pinilla moduan. Hori da, partida batetik beste batera joan da, eta helburu nagusia da argi jartzea 2.000 euro horrek Ramiro Pinillaren liburua editatzen bada saritzeko. Vale, es que ricasco, es que como es estudios y trabajos técnicos y no nos aparece detallado, sí que, bueno, es una cuenta que suele dar, ¿no? Egia da, horrez da gertzen detallatuta, baina gero fitxatan hemen dago detalle guztia horregatik. Es que justo de este no lo habíamos encontrado. Vale. Vale, lo de edificios y construcciones me queda claro. Sí que no he entendido muy bien por qué ahora pasa ese mantenimiento de Musikebarri a Kultur cuando llevamos ya tantos años en marcha con Musikebarri. A ber, kontratu hori bere sasoian udaletxeak esleitu eban, eta lehen Gonzalo hori azaldu dutzadan udaletxean egoan, kontratua amaitzekotan dago, eta Musikebarri dakizun moduan legealdi honetan martxan jarri da, pandemia bat eduki dugu, itxi genduan eraikina, osta bere zabaldu genduan, eta danok dakizun moduan jota fuego dago eraikina kultur ekimenez josita. Eta orduan, egunean, legealdi honetan ikusi da, egunean kontratu hori ondo era egokian eta zuzenean kudeatzeko honena dala kulturretxean egotea. Eta horregaitik, intermediarioak eta kentzeko asmotan, ez da, zuzenean kulturretxeko personalak kudeatzea, inzidentzia bat dagoanean, entxufe bat ez dabilela, eta zuzeneko kontaktu aukiteko, mantenuko langilekaz, eta ez udaleraikinak, eta dakizun moduan, udaleraikinak egiten daulan, astelenetik barikura, goizeko egutegian. Kulturetxearen ekimen kultural handiena arratsaldetan eta asteburuetan da. Eta horrek agilidadea emango deutzo guztiari. Vale, eskerrik asko.
Luego tenía una duda que es sobre la partida de energía eléctrica en edificios que también aumenta un 40%, si no me equivoco. Entonces es por saber si, aparte de que entiendo que es por los precios que se prevén y demás, si se ha pensado algún tipo de plan de ahorro para poder paliar dentro de todo lo que se piensa dentro del ayuntamiento, digo, dentro del propio organismo, a ver si hay alguna manera de... Bai, bueno, dakizuen moduan, bueno, ez dakizue, hau esleitu barri dago, kontratu hau uda honetan esleitu eta adjudikatu da. Kontratu hau udaletxeak lizitatzen dau, baina gu erakunde autonomo moduan udaletxeko kontratuari atxikitu egiten gara. Eta, bueno, udaletxeak daukan efizientzia energetikoko teknikari guztiek, argi indar teknikari guztiek eta abar, hor lanean egon dira, eta hau da egindan adjudikazioa. Vale, es que ricasco. En actividades culturales, cuando vemos el aumento, ¿es porque se va a hacer algo más o simplemente por gastos genéricos? Nitz ikusten, zehatz mehatz, actividades culturales... Actividades culturales, ya está. Ez que ez dakit esaten duen programa edo partida. Dira, 1.000 euro. Ez dakit programa sari den edo partida. Paula, zer dinozu programa a la partida? Partida, oso, orduan hau. 6.000 euro dira, Partidaren inguruan basabiz, 6.000 euro da igoera. Ikusten gabizena, aurreikusi egiten da, hor aldaketaren bat dago esleipenen inguruan, hemen daukagu, kabalgata ere, hor daukagu esleipenean dago, ajusteak esleipenak egin alizateko. Ez dago inundiko misteriorik hor. Guztira partida hau dira 1.560.000 euro eta 6.700 da horri goera. Vale, es que ricasco. Luego, dentro de las actividades culturales también quería preguntar sobre el servicio de personal auxiliar. Baja de 8.000 a 5.000. Eso es porque se prevé una diferencia por algo. En 2022 se ha tenido que tirar de esta partida. Dentro de actividades culturales es también de gastos. Servicio de personal auxiliar. La diferencia de 3.000. Nik ez daukat hori, ez dut aurkitzen horienak. 26. horrien nahi duzu begiratu, daukazue hor 2-2-6-1-3-0-0 partida, da orkeslaren, ekitaldien orkeslaren partida da zehazki. Bai, apur bat gitziago dago, 5.000 euro dagoz, eta lehen zo zer gehiago goan. Edo ez, apur bat gitziago dago. Egunean, lehen esan dudan moduan, datorren urtea da, egonkortzea, orain arte egin duguzan programa eta festival eta guzti barrien sendotzea dela, eta beraz, aurten ikusi dira, zeintzu diran gastuak, eta hasieran esan dudan moduan, realitateari ikusita egin dagozan ajusteak. Vale, y dentro del Euskaltegi, la cuenta, bueno, la 1310, que es de laboral temporal, pasa de 30.000 en 2022 a 54.500. ¿Hay alguna modificación en el Euskaltegi para que los laborales temporales... Kontratu relebo asko kiko dugu zauten. Jende asko jubilatzen da 23an, edo 22an eta 23an asko, ikusi dugu ze jubilazio relebo kontratuak eskariak dagozala, aurre ikusi da, eta horrek guztiei aurre egiteko aurre ikusten dan kopurua.
Besterik, Paula? Ez, bale. EH Bildutik edo galderarik? Bai, ni galdera esente ditut egia esan, badakizue gure iritzia nola jaso ditugun aurrekontu hauek eta guk izan dugun margena bozkatzeko eta nolabaiteko kriterioa izateko eta aztertzeko, utzi diguzu oso margen gutxi, azkenean ostiral batean jaso eta astearte batean, azken batean honi buruz nolabaiteko epaia ematea zaila egiten zaigu eta hori da oinarrizko kritika nagusiena, baina hori urtero egiten dizuegu, bakigu legediaren barnean dagoela eta orduan horren aurka ezin dugu ezer egin, baina gustatuko litzateke inoiz, agian ezakit hurrengo urtean edo margen gehiago izatea denon artean eztabaidatzeko. Azkenan oposizioa gara eta uste dugu oposizioak izan behar duela maniobra margen handiagoa. Besterik ez, hori oinarrizko kritika bezala. Gero, gure arineketako irakurketa honetan, eta igual gure gaitasunezak emango dizkigu galdera batzuk ez izatea oso zuzenak, baina nik galdetuko ditut eta saiatuko gara ulertzen denon artean. Esan duzu adibidez, hasieran Alderdi Popularra galdetu du soldaten inguruko, hor dago 0,9ko igoera bat gastuetan, teorikoki, aurre ikusten da igual ogasuneko zinegotziak egingo dit horren korrekzioa edo zuzenketa, dinot, hemen egonda eskertuko nuke. Ezin dau. Pena bat, eskertuko nuke. Egin dugu azterketa, azkenean egun dira soldaten igoera batzuez, urtean zehar, barderatu barko lirateke aurrekontuan, kalkulo horreza egiten ikusten badugu zenbakia 0,9 igo dela, igual eman barko egunik nolabaiteko lau, ez daki zehazki, lau 5 inguruko igoera bat, igual erratuta nago zenbakiarekin, ikusten genuen igoera altuagoa dela. Eta hor, esan duzu, edo azaldu diguzue, ez dela isladatzen hor, dakit ondo jakiteko, ez da liburutegian lan egiten zuten eventualak ez daudelako orduan ez dirateke isladatuko igoera hori. Hau da, guk irakurtzeko maneko arinegita batean irakurrita aurrekontu hau, ikusi barko gunuke isladatuta hor igoeran, gutxi gora berako 100% bat, ez? A ber, honen inguruan, 7. horrean esaten den moduan, orain arte egin diran igoera guztiak erreflejatuta dagoz, sartuta dagoz, eta azaltzen dau liburutegitan beraka bat dagoala personal extra jarri barri izan dugulako, bere sasoian aurre jubilatu da kontratu releua eskatu ebenak, euren jardunaldia jubilatu arte apur bat 100 batean 25 edo 30 bete beharrean, bere sasoian egin ebena izan zen metatu. Metatu egin eben, eta orduan zer gertatzen da. Metatu egin ebenez, jardunaldi hori ez dago. Postu bi, sortu, txartu zan da, funtzio publikoan hori ezin da holan esan, baina ulertzearren, persona bi gehiago hartu behar izan genduzan, jardunaldu erdian, persona horrek okupatzen eben postua osatzeko. Euren jardunalda, titularrei, euren jarduna metatu egin ebelako eta ez jubilatu arte 100 bat egin. Horrek suposatzen dau, persona horrek ja jubilatzen direnez, euren postua bakante izten dabe. Eta lehen azaldu da moduan, bakante izterakoan, ohiko moduan bete egingo dira. Horrek zer suposatzen dau, osagarri horrek ez dira behar. Eta kontratu errelebo batek daukasan seguridad sozialetik egiten dabe izan penalizazio horrek edo ez penalizazioa, baina bai gehigarri moduan ordaindu bar jakona, horrek guztiak ez dira ordaindu behar. Eta horrek egiten dau bajatzea. Beraz, orain arte aprobatu diren edo onartu diren soldata igoera guztiak badagoz erreflejatuta datorren urteari begira, eta doitu egiten da liburutegitako kontratu erreleboen osagarri horrekaz. Igoera. Beraz, doiketa egiterakoan, lo que entra por lo que sale, suposatzen dau,
igoera 0,9. Bale, orduan hori izan 2022ko zegoen 2% igoera barruan zegoen, gero onartu zen 1,1 barruan. Gaur-gaurkoz ez dago onartuta, Vale. ondino. Bale, ekarri digute, bale, ja. Bale. Jarrituko, dice, irakurketarekin. Gero, uste dugu, txartu ulertu ez badut, transferentzia arruntetan hor esan duzu igoera bat dagoela, egia esan guk gure irakurketa hori irakurtzen ikusten dugu adibidez horrek izaten duela, hortan eragina daukala inflazioak eta gaurko egungo egoerak inflazioari ematen dion gainbalioa alderatuta irailaren 2022ko, oza, irailaren 2021ean zegoena eta irailaren 2022ean zegoena gure ateratzen zaigu berdin mantentzeko 800.000 euro inguruko transferentziak izan barko liratekela. Orduan, eta gero ikusita jaso dugun azkenean guk aurrekontuaren likidazioa ezin dugu izan, gaur egun dagoen likidazioa, baina begiratuta ekainean zegoena, ez dakit azaldu dezakezuen, ikusten dugu ja hor kreditua sartu dela, 776.000 euroko kreditua ejekutatuta zegoela, eta ikusten dugu agian horko kantitatea igo beharko litzatekela, adibidez gure kasuan, emendakinak sartzeko ere ez dugu izan, eta emendakinak sartu nahi genituen kasu honetan, partida hori uste dugulako handiagoa izan beharko zela. Hau da, azalpen modukoa eta ikusten dugu, lehen esan duzuela 1% igo dela, laugarren kapitula transferentzia arrunta gastuetan, uste dugu altuagoa izan beharko zela, gaur eguneko egoerari doitzeko. Besterik gabe, da azalpena, gure irakurketa jasotzen duzue diru gehiago eta igo dezakezuen partida hori, eta horrela esan dituzuen hori ekitaldiak eta horrela hobeago joango dira kasu honetan. Jarraitu nire galderekin, Gero, hitz egin da hemen Musikebarriko mantenuaren inguruko partida, kontratua, alboan, 18. horrian daukagu edificios y otras construcciones, daukagu mantenimiento de Musikebarri eta gainean daukagu mantenimiento de los diversos edificios del organismo. Musikebarri mantenua da Musikebarri bakarrik, Musikebarri eraikuntza bakarrik, horretarako da, ez? Hori ulertzen dut. Hori da musika eskola. Claro, eta gero beste eraikuntzaren, los otros edificios del organismo, zer da, RKE, Villamonteko kulturetxea, claro, hor harritzen gaitu, prezio ez, hor 10.000 euroko gastua horre ikusten da, ezakite... Vale, a ber, horre, bueno, atzetik aurrera hasita, bale? Vale. Jo, galdera guztia jarraian, igual baten bat galtzen dut. Bai. Gero jarraitu galdetzen behar baduzu. A ber, Musikebarri oso eraikin berezia da, daukan infrastruktura, mota, daukan ekipamendu, eta horrek tratamentu bereizgarri bat behar dago, eta horregaitik daukan erabilera eta bizitzaren arabera, lehen azaldu da moduan, egokiagoa da guk kudeatzea zuzenean, eta bar. Zer gertatzen da beste eraikinekaz, euren konplejidadea do, egunean eguneko ohiko bat dala. Eta hor sartzen dira, guk zuzenean kulturetxetik kudeatzen duguzan mantenu txikiak, egunean eguneko gauza txikiak. Baina mantenu orokorra nagusiena, handia, udal eraikinak egiten dago. Vale. Orduan Musikebarria pasatu da. San Nikolaseko, ez dakit, fatxada osoa egin behar izango balitz momenturen baten, adibidez jartzearen, edo Villamonte oraintze bertan egiten gabiltzena, hori udal eraikinak egiten dago. Ados. Gero, emendakinen inguruan, hau da aurkezpena udaletxera pasatzeko tramitea. Eta horrekiko dozue denboraldi guzti hori, hainbat denbora, kulturetxeko aurrekontua ja dagoeneko ezagutzen dozue, eta metik aurrera daukazue epea, emendakin guztiak egiteko prozedura izan da beti gaur batzordean aurkeztu egiten dugu, onartzen dugu, gero tramite guztiak jarraitu alizateko. Eta tramite guztiak, emendakin guztiak, betiko moduan, hemendik aurrera hasiko dira, epea kalendarizatu eta egiten danean, eta dagoanean. Beraz, hemendik aurrera daukazue, azalpen guztia jaso ondoren,
zuek daukazue hemendik aurrera oportunidadea betiko moduan emendakinak egiteko. Bai, horrekin adoz, baina gauza zen, gaur onartuko dugunez hau gero gora igotzeko, udal osoko bilkuran bozkatzeko eta hori, uste genuen gure parte hartzea handiago izan litekeela, orain sartuko bagenitu emendakinak eta agian aproposa ikusten zenuten adibidez, transferentzia arruntzen igoera onartuko genezake hemen eta horrela igo hori udaletxera. Gero ondoren egin daiteke badakit, baina hor parte hartzearen inguruko iritzia besterik ez dago. Parte hartzea orain zabaltzen da, aurkezpena eta hemendik aurrera parte hartzea. Vale. Gero, jarraituko dut. Zakit inor baduk galdera egiteko, tartean. Vale. Ikusi dugu, 25. orrialdean, datorrela kultur ekitaldeen partidan, ikusten dugu, organización de diversos eventos, ferias, festivales, teatro, cine, jeitsi dela, uste okerez banago aurreko urtetik urte honetara, zuzendu dezakezu, igual okertuta baldin banago, baina... 1.000 euro. Vale, ez da kantitate proportzio horretan, 30.000 euro, ez da 300.000 euroko partida bat, da... Doitu duzue. 1.175 euro da aldaketa. Bale, doitu duzue. Gero iritzi bezala jasoko duzue gure emendakinetan, baina iritzi bezala uste dugu orrialde berdinean komiki azoka beharko lukela partida handitzea, hori da gure iritzia azkenean mundu mailan edo hoi hartzuna daukan komiki azoka da, eta uste dugu apostua egin behar dela puntu horretan. Gure izaeragatik ebai, la cabalgata, horrelako diru partida handia izatea, ez dugu guztiz ondo ikusten, baina kritika besterik ez da, jakin dezazuen. Eta horre iruditzen zaigu agian, zuzendu izakezu, caterinaren zerbitzua 20.000 euroko partida jartzen duzue, iruditzen zaigu agian gehiegizkoa dela, hemendik horrela irakurrita, baina ez dakigu nola zehazki kontratatzen diren gauzak eta ze prezio daukaten, baina gure iritziz caterinaren zerbitzua altua iruditzen zaigu. Ez da galdera da, besterik gabe analizia gurea. Azaldu zuen lehen las mejoras de los edificios, alquiler, jarritzen duten, nago irakurtzen. Azaldu diguzu helen publizitatearen igoera, web horriarena, apuntatu dut, baina da ordenan jarraitzeko. Analizi bezala ez da galdera baino, gustatuko litzaiguke momenturen batean udalak egiten duen transferentzia altuago izatea kulturetxeari, uste dugulako kulturetxea indartu behar dela, eta proposamen bezala hartzen diguzuen, horrelakorik. Gero... Zehazki, ikuskizun dago partida bat, sarreretan jasotzen dutela los servicios de espectáculos de danza igotzen dela, bikoiztu egiten dela partida, jakitearren zergaitik bikoizten den partida hori. Horre gehiena da, mobidu egiten da gehien bat, horren buruz ez dakit behiratu beharko nuke apuntetan dana zeinetetik bestera, baina argi geratu dana da, Getxok itzelesko afizio eta tradizioa daukala dantzaren munduan, ez dago beste, herri honetan dagozan dantza akademia eta talde guztiak, zelan egiten daben lan, eta afizio bat dagoala, tradizio bat dago praktikan, eta praktikak beti ekarten dauena da ikuskizuna. Eta joan dan urtean, eroendara urte bete eta piku, beste dantza akademia bat sortu zen herrian, gora dauan sektore bat da, dantza akademiena, gero eta ume gehiago daukaguz dantza ikasten, persona nagusi be aizi moduan lanetik urtetan da benean dantza akademietara doaz, eta hor, lotura bat daukagu herritarren artean eta dantzaren artean, beraz, hori isla da. Ados, bai.
Gero, nik hemen 50. horrian daukat, hori inbertsio moduak izango dira, kultura eta administrazio orokorrean 33.400 partidan, hor dagoela 4.800 partida, 4.800 partida, familiei, irabazi gabeko erakundei egiten zaien hori mantendu egiten da, eta uste dugu zeo zer igo beharko litzatekela partida hori, ulertzen dugulako jaso beharko luketen dirua, zeo zer handiagoa izan beharko litzatekela, hau da. Lehen esan dodan moduan, parkatu ebagi badeutzute, egia da partida horrek mantendu edo gitzi gora berakoak oso antzekoak dirala, baina nik, barkatu, eta egin behar dut, legealdi honetan itzeleko apostu egin dugu diru laguntzatan, hainbat deialdi sortu dugu, sormen deialdia, programazio deialdia, ikusentzunezkoen deialdia, formakuntzarako deialdia, abar eta abar eta abar. Eta hor, udalak uste dut oso esfortzu handia, gobernuak oso esfortzu handia egin da horretan, eta uste dugu partida guzti horrek, deialdi guzti horrek, beste deialdietara osagarriak direla, osagarriak eta hobetu egiten dabe. Hainbat alkartek, ohiko diru laguntza deialdian parte hartzen da bezan hainbat alkartek, orain aitatu dodazan deialdi guztietan parte hartu egiten dabe proiektu zehatz eta finkotakaz. Ohiko deialdia da, ohiko gauzak egiteko, baina proiektu bereziak egiteko beste deialdi guztiak erabiltzen dira. Beraz, nik mai ganan jarri behar dut, gobernu honek eta kulturetzeak eguneko lanagaz egin dauen esfortzua herritarrei, bai persona fizikoei, juridikoei, alkartei, eta kultur sektoreari jarri dutzazan baliabide guztiak euren ekimena egunen egin alizateko. Ohikoak eta gero gauza bereziak. Eta gauza da, deialdi honek gauza oso politak ekarri da bezala, alkarten arteko alkar lana, lehen joaten ziren askotan euren kabuz, danadalakoa, orain proiektu amankomuna jartzen hasi dira, beraz, kulturaren balio erantziari igoera eta kualitatibo oso handia emonez. Beraz, uste dut horretan, legealdi honetan esfortzu handia egin da, eta momentua da honetan, sendotuko doguz deialdiak, eta etorkizunari begira lantzen jarraitu. Beraz, hori maigana jarri barne ban. Orduan labur bilduz, ulertzen dut hauek aurkeztu daitezkela beste deialdetara. Eta horrekin aukera daukate diru laguntza gehiago jasotzeko. Hori da, proiektu zehatzak egiteko. Ez gauza orokorretarako, baizik eta proiektu zehatzak egiteko. Gero hurrengo partidan, kulturekintzen partida, iruditzen zaigu oso gutxi igotzen dela, besterik gabe gure irakurketa moduan, ez dakit galdu dudan azalpenen bat, baina uste dugu partida handiagoa izan beharko litzatekeela, eta gero bukatzeko ikusita hori jai eta ospakizun hori partida, iruditzen zaigu justo irabazi gabeko erakundei ematen zaien partida igo dela oso gutxi jakinda berei dauzkaten zailtasunak jaiak aurrera ateratzeko, bere dauzkaten trabak, ez daukate disponibilitate guztia, eta gauzak garestitu izan direla, suposatzen du hemen azterketa bat dagoela, baina beti ere eta beti izango dugu, beti usteko dugu, eta gure iritzia izango da, partida hori handiago izan behar dela, nahi baldin baditugu jai herrikoi potenteak izatea gure herrian. Hori besterik ez da, iruditzen zaigu 3.400 euroko igoera gaur egungo egoeran eta atorren egoerarekin, oso burria iruditzen zaigula. Besterik ez. Beste galderarik badago? Paula, esan. Sí, en ingresos, dentro de tasas de ingresos, hemos visto también lo de enseñanza de matrículas que aumenta de 72.500 a 100.000. ¿Esto a qué se debe? Segun dutxu bat, hori batez ere da, pandemia sasoian, hori euskaltekitakoa da, eta pandemia sasoian matrikulan geldiune bat egon zan, eta ikusten joan gara apurkan ohikotasuna berreskuratzen joan dala, matrikulazioan eta abar. Eta orduan, horren isla da.
Luego también me llama la atención lo que ha comentado Miquel, ¿no? La variación dentro de los espectáculos, como pues eso, hay cambios en algunas y otras se quedan iguales, ¿no? O sea, estábamos viendo como veíamos que bueno, que el blues desaparece, que es algo que ya se había comentado, pero claro, ya si demás todo queda igual. Entendemos que esto es porque no se van a incrementar los precios de estos servicios, lo que se vaya a pagar por las entradas o demás, o está fuera de esto. Digo porque son lo que se presupone que van a ser los ingresos por estos servicios, por eso pregunto. Aurreikuspena da. Gero azkenean gertatzen dana beste gauza bat izan daiteke zentzu honetan. Egia esan, aforo gehienetan, ja, segun sekitalditan aforo maksimotara joaten bazara, partida hori gehitzeko era bakarra, sarreren salneurria igotzea da. Beraz, erabaki behar da, edo mantendu, edo sarreren salneurria igotzea. Aztu zait galdetzea, jakitearren. 30. horri aldean, daukagu 22, 6-0, 8-0, mensajería y buzoneo, dago buzoneo y reparto de agenda cultural, eta gero daukagu beste bat dela colocación de carteles. Kuriositate bezala, 20.000 euro, ez da, asko, ez dakit iruditzen zait asko dela. Bai, niretzako gehiagire bai. Baina, errealitatea hori da. Vale. Eta bajatu da, Bajatu da. Bueno, ya lo dijimos en alguna comisión, pero ya lo hemos dicho en alguna junta rectora. Nosotros mantenemos el criterio de que los carteles se coloquen en los sitios oficiales y que no se coloquen en los domicilios o al lado de los domicilios. Ya sé que no es un debate presupuestario, pero bueno, queremos hacerlo constar aquí, que vuelva a constar en acta la protesta que en su día hicimos. Eskerrik asko, Gonzalo, bai. Esta causa va tirando. Bai. El tema de los cánones, que se reduce en 40.000, ¿a qué se debe? ¿Es porque en pandemia se hizo alguna gestión que quizá ahora se modifica también? A ber, kanona 40.000 ez da bajatzen, 20.000 esango neuke buruz nabil, ez nago seguru. 50.000-etik 30.000-ara? Bai, justo, de memoria. Hori da, realitateari egokitutakoa. Hasiera baten, musikebarri martxan jarri zanean, aurreikusi izan, gitzi gora bera, oso ondo zehatz-mehatz, jakin barik, zehaztu barik, 50.000 euro. Gero ikusi da, zelan doazen kanonak eta abar, egokitu da errealitatera, eta eskerrak. Ez gairi 20.000 edo 50.000 euro ordaintzea beba batzutan minaputzu bat egiten dau. Vale, un poco en la línea de lo que comentaba también Miquel, dentro de fiestas populares y festejos, cuando se reduce también en estudios y trabajos técnicos, ¿a qué se debe? ¿Se lleva a otra cuenta? Bai, hori da lehen azaldu dodana, lege barriak ekarri dau, juegos, espektakulos eta guzti lege barri horrek ekarri dabe hainbat dokumentu egin behar izatea, ezta, segurtasun dokumentua. Hori da, justo hasieran aurkezpenean azaldu dodana. Eta orduan, ikusi dugu, diru hori gehitu behar jakola, egin zan ja dagoeneko lehenengo esfortzu bat 2019 edo gehien ez dugu gogoratzen hor aldaketat bat egin zan, horreri aurre egiteko, baina dokumentazio gehiago dagoanez eta ikusi dugu ja beharrezkoa zala partida hori emotea. Eta orduan, bigarren kapituloan, jaietako bigarren kapituloan ikusi dugu hortik hartu genkeala diru koporu hori, eta egin dana da kapitulo bitik Laura pasatu.
Eta ez badago besterik, Bueno, en la plantilla presupuestaria, simplemente por comentar, ya que no tenemos más documentación, ¿cuántas vacantes hay? Porque luego en otro organismo autónomo, si viene dentro de la plantilla presupuestaria, ¿cuántas vacantes hay? Entonces, por saber en qué momento se encuentra la aula de cultura. plantillan. Sí, plantilla presupuestaria. Dana daukaguz interino edo Que no. titularrez beterik. Osa, bajarik eta orango, baja bai badago, evidentemente, bere tramitean batzuk gehienak hori, plantillan hori ez dago ez? No hay. Plantilla presupuestarioan ez dago bakanterik. Dago zanak dira titularrak edo ordezkoak. Luego veremos que en otro de los organismos, dentro de la plantilla, sí viene eso desglosado. Entonces, por eso preguntaba si se Vale. podía dar ese dato Claro. para poder conocer un poquito la situación de la plantilla. Plantilla presupuestarioan ez dago bakanterik. Ez daukagu, plantilla presupuestarioan dana daukagu edo titularrak edo ordezkoak edo interinoak. Osa, Vale, azalpenak amaituta, azalpen luzeak amaituta, boskaketara pasatuko gara, aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, kontrakorik, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, abstentzioak, Alderdi Popularra. Beraz, onartuta geratzen da, eta udaletxeari igorriko deutzaguz aurrekontuak. Bale. Presidentaren informazio esparru lehengo gara, deialdiagaz batera jaso dozuez programazio datu guztiak, ez dakit horren inguruan galderarik daukazuen, Bale, orduan urrengora pasatuko gara, programazio aurrerapena, horbe badaukazue datorren hileko programazio guztia, betiko moduan, antzerkia, dantza, liburutegitako kontakuentosak, jardunak, liburu aurkezpenak, danetarik eukiko dugu. Eta gero, akabuko puntu moduan, Ramiro Pinilla Sarien deialdia joan jatzue deialdiagaz batera. Bai, barkatu, Gonzalo, esan. Sí, bueno, ya hicimos la pregunta en la última junta rectora, pero la volvemos a hacer. Getxolandia pone las arenas, pero no concreta nada. Entonces, a ver si ya se ha decidido el lugar en el que se va a ubicar. Gracias. Lehengo egunen esan notzuen moduan, ondoan joango da. Aurreratu notzuen, gauza batzuk finkatzeko gozala, baina justo ondoan. Hor geratuko dan, obran aurreikuspena zelandoan ikusita, tarte eukiko dugu, justo ondo, hemen ez daukan, ez dakizelan saldu, baina justo ondoan joango da. Birkokatuko dira gauza batzuk, taxi paradan be aldaketatxu bate dago, eta ingurune guzti horretan joango da. En el mismo lugar, bueno, más o menos en el mismo, o sea... Desplazatuta, probat, plazaren zati bat hartuko dau, eta gero bestalderantza probat desplazatuta. O sea, entonces afecta al Bidegorri y demás, a esa parte del Bidegorri, claro, si afecta, sí, o sea, si afecta a la parada de taxis, hay un pequeño... En ese mismo entorno, sí, es lo que se adelantó el otro día el Consejo Rector y efectivamente vamos a intentar que se ubique el PIN de Navidad en ese entorno. Haremos lo que haya que mover de vallas o demás, igual en esos momentos ya el vallado no es necesario, pues ya se verá. Helburua beti izan da, enplazamendua mantentzea, areta Romo ingurune horretan be, mugimendua gondaiten eta bar. Eta orduan, esfortzu handia egiten gagoz, alik eta aldaketarik txikiena egoteko. Beraz, horretan jarduten dugu. Baina ingurune horretan, okerrik ez bada gertatzen, hor joango da. Eta, akabuko puntu moduan, presidentaren informazioan, Ramiro Pinilla Saria deialdia daukagu, betiko moduan, osta bere martxan atara dugu, eta ekarpenak egiteko edo proiektuak aurkezteko epea, otsailaren 20 arte eukiko dabe idazle guztiek. Gero, galdera batzuk geratu ziren
zenbaki datu batzuk emoteko geratu ziren aurreko batzordean, ekarri doguz, ez dakite jaso gura dozu esan bakarrik eta etxeraroan eta ziazo aztertu, edo dana hemen aztertza gura dozuen, batez ere dinot ordua gaitik, 10 erdiak kasi direlako. Batez ere, gura dozu moduan. Bai, tailerren, Paulak egine ban, Elkarrekin Podemosek egine ban galdera bat, tailerren aforoen inguruan, lista de espera eta guzti horrek, eta gero komikiaren aurrekontua. Bueno, azalduko dutzu da ze labur, komikiarena, ikusten, jaso dozuen taulatan, ikusten dan moduan, beherakada nabariena 45% infrastruktura eta segurtasuna atalean dago, bale? Justo hori galdetzen zen duen, egia zen batekoa zen, eta komikia bajatze egiten dauena horren beste da infrastruktura eta segurtasun atala. Bestalde, katxetena bardin-bardin jarratzen dau, 26.000 euro ziren uste do, buruz... 20.000 euro izan da aurten, baina aurrekontuan 26.000 euro eta piku jasota dagoz, 20.000 baino ez dira erabili, baina horrek dira datuak. Beraz, esan genkena da, komikia daukan berakadarik nabariena, aurreratu guntzuen moduan, infrastrukturak eta segurtasun atala da. Egin dugun, efizientzia ariketa gaitik, estanen esleipenean. Eta karpak entzagaitik, evidentemente. Eta gero, tailerren datuak be hor daukazuez, tailer batzutan, batzu dira tailerrak eta gero beste batzu dira oziobideren kursoak, batzutan lekua dago orain dino sartzeko, beste batzutan itxaron zerrenda dago, eta horre dira zenbakiak. Hor daukazuez, eta orduan geunkasan zorrak esan dagigun, kendutzat emongo gendukez. Eta kabuko puntua izango litzateke galdezkeak. Idatziz ez dugu jaso ezebez, ez dakite orain bapatekoan ez ere egiteko daukazuen. Sí, por una parte tengo un comentario, es unirme también a lo que había comentado antes Miquel. Creo que se nos ha pasado con muy poquito tiempo la documentación de presupuestos para poder analizarlo con la importancia que ello merece. Entonces, sí que pedimos que para próximas ocasiones esto no se haga de esta manera porque no ha habido el tiempo que creemos que debería de haber. Entendemos los plazos en cuanto a que debía traerse hoy para luego poder elevarse a las diferentes comisiones, pero es que es muy poco tiempo. Es que se nos dijo que se nos iba a convocar para estos consejos rectores cuando todavía no teníamos ni la documentación. Entonces, bueno, no facilita el trabajo. Y por otro lado, tenía una pregunta por contrastar si está relacionado con el aula de cultura. Es sobre el tema de los coros de Guecho, las corales, y si Cultur tiene ahí algún papel o no. Bueno, por ejemplo, está el tema del Bihotzalai, que bueno, salió en prensa, pero me refiero en común, si Cultur tiene una relación directa, porque, bueno, pues saber si se les da algún tipo de apoyo, si hay relación directa, o se hace desde otro organismo o desde el propio ayuntamiento. Me refiero porque, bueno, lo de Bihotzalai, yo creo que lo hemos leído todos y todas, lo que va a suceder en abril, si no me equivoco, que se van a quedar sin un espacio para poder ensayar por diferentes razones. Entonces, por saber si se ha considerado darles algún tipo de solución o saber que si se va a poder hacer algo desde Cultur o no compete. A ber, lehenengo oharraren inguruan edo sugerentziaren inguruan, esatea besterik ez, lehen esan dudana, aurkezpen momentua dela, eta orain zabaltzen da momentua aurrekontuari ekarpen guztiak egiteko, ametik eta aurrekontuen pleno extraordinario horretara, edo desoiko pleno horretara arte, baukiko dozue hainbat denpora behin aurkezpen guztiak eginda, azalpen guztiak emonda, denpora daukazue, zuen parte hartzea egiteko,
bai emendakinen bidez, edo dana delakoaren bidez, orain zabaltzen da, eta osoko bilkura egunera arte, denbora daukazue, ondo ikasteko aurrekontua, azalpenak emon dira, eta beraz, denbora nahikotzue daukazue hemendik aurrera, aurrekontua, zuek zirt edo sarte egiteko erabaten edo bestean. Eta bigarrenaren inguruan, koralen inguruan harremanik daukagun, klaro baietz, danak hasi egiten dugu lan, diru laguntza jasotzaileak dira, beraz, gure diru laguntzen jasotzaileak dira, beraz, harremana daukagu, eta danek daukie, kulturetzeko telefonoak edo kontaktuak, edo nireak, inkluso, ezer behar da benean, edo ezer egin gura da benean, edo dana dalakorako, kontaktuan jartzeko. Vale, sobre el coro Bihotzalai, ¿se ha establecido algún contacto viendo lo que ha salido en prensa para calibrar cuál va a ser la situación de cara al año que viene, para tratarlo con un poquito de tiempo, o todavía no se ha puesto en contacto tampoco el coro con la aula de cultura? Kontaktua daukie, eta eurek badakie behar da benean. Zeo zer, eta gai honen inguruan esan da, zeo zer behar dozunean, zeo zer daukasunean, edo zeo zer esateko daukasunean, askatasun osoz, esan zeinkie. Beraz, gonbidapena hor dauka abez batzak, behar dauena planteatzeko edo danalakoa, jorratzen joateko. Vale, eskerrik asko. Y respecto a la otra apreciación, entiendo lo que se está exponiendo desde la presidencia, pero también creo que es importante que cuando los grupos exponemos que ha habido poquito tiempo, es porque para venir hoy y poder preguntar cualquier duda, para que se den las explicaciones oportunas, las cuales agradezco, también hay que hacer un estudio pormenorizado de todas las cuentas y las fichas que se nos dan. Es decir, no podemos venir aquí sin habernos mirado antes las cuentas para poder plantear esas dudas y que entre todos y todas podamos entender mejor cómo se plantean estos presupuestos. Porque de ahí luego parte el resto del trabajo. Es decir, nosotros al final nuestro trabajo empieza desde que se nos da toda la documentación. Entonces agradecería que también se haga un esfuerzo de entendimiento por parte de la gestión, que aunque por la presidencia ahora se explica, para cuando ustedes explican, nosotras también hemos tenido que hacer un esfuerzo de estudio pormenorizado de estas cuentas. Entonces, que ahora empiece otra fase, ya lo sabemos, pero no significa que gracias a esa fase vayamos a empezar ahora a trabajar, hemos empezado antes. Entonces, bueno, que esto funcione de otra manera, sé que a ustedes no les toca esa parte de ese estudio, porque son quienes realizan las cuentas, pero nosotras que sí estamos ahí, pues por eso hemos hecho esa apreciación. ¿Vale? Eskerrik asko. Vale, besterik ez dagoenez, amaitutzat emongo dut gaurko batzordea. Eskerrik asko.